emakume batzuk zoru pelikoa ahul daukatelako dituzte arazo batzuk, orduan indartzeko gauzakin beharko ditugu, beste batzuk ez indartsu baizik eta tonifikatugi gogorregi dituzte arazo batzuk, orduan lasaitu behar deu, zauriak dauden, batzutan esan dizutena lixerik eta aparatuko ebakuntzak, egon daitezke orbainak horrek implikazio batek hartzuna zoru pelbikoan, ikendun aktibitate fisikoan gatik edo daukan lanpostuan gatik, segida nik beti esatet eta paziente askoi, ez dakit nola bizizaten 8 ordu eserleku baten eserita geldik, ez? Orduan, pertsona batik kalteingo joagian aktivitate konkretu inpaktu jarduera batek, baina beste bati sedentarismo egonaldi horiek eragingo orduan, kasuan kasu, pixkat. Kasuan kasu. Bai. Vale. Eta haurdunaldira bueltatuz. Haurdunaldirako prestatu inbiar da, o prestatuta gaude? Nik uste ez genukela prestatu behar. Ezta, animali normalen prestatuta daude, ezta? Hortako azkenean buruei bueltak egin mate jo batzutan, igual? Nik uste bai, berez prestatuta gaudela. Gertatzen da eta kuriosa bi generazioetan ez, gure amonen garaiti gurea, zeatikan daukagu hainbeste zalantza gauzauen ingurun ez. Gure amonek aukiko zituen beldurrak. Google gehiagi dakau, liburu gehiagi dakau, informazio soberan igual. Bai, edo informazio ondo tortzeala, baina batzutan naspila bat. Azkenean ez konektatzea, naturakin, prozesu normalekin, eta bai kuriosoa, bi generazioetan olako behar izatea, leku batea jutea, batzutan esatei ez, pazientei, horrein dituzelareun euro de moderno etortzeko da prestatzeko, baina usnartu beharko genuke gure seme-alabek ez behar izateko olako formakuntza bat. Eziketan da transmisio hortan da baitare,